Arratsaldeon deizuela Bilabonako beharzana pilotalekutik, ez gera pilotaleku honetan egon zaharrak, baino gaur okasioa gala merezi du eta gaur ere hemen gaituzue Antton Pebeten 11. oroizmenezko txapelketako finalak zuzenean eta ilusioetako handiz jarraitzeko asmotan irudietan agerian duzue. Finala hauetan jokatuko den lehenbiziko partida emakumezkoena alegia, Miren Larrarte eta Enaragaminde Gorriz, Leire Garai eta Itxaso Erasun urdinez, eta bigarren partidan gizonezkoen finala izango dugu, hori geroago azalduko dizuegu. Iñaki Lizaso aditu eta lagun gaurko honetan nire alboan. Iñaki, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. 11. edizioa. Lehen ediziotik 11. arte hemen zaudezu. Bueno, gaur ere ilusio eta gogo handiz etorriko zeinen frontoira. Bai, egia esan txapelketa gainera oso politia junda. Txapelketa luzea izan da, pelotari askok parte hartu dute. Aipatu beharrekoa da, Santio txapelketarekin batera uztartzen dugula gaurko partida. Santio txapelketak agian baditu 40 urte edo gehiago. Santio txapelketak, festetako txapelketa alegia. Bilaonan festak ditugu, 40 urte ziren, txapelketa hori festetan jokatzen zela, eta aurten erabaki duzue festetako txapelketak eta Antton Pebeten oroimenezkoak bat egitea, ezta? Hori da, uztartu egin ditugu, izan ere, Gabon alde hortan txapelketa pribatu asko zeuden, pilotariak ere partidaz gainezka, eta txapelketa honekin lortu nahi izan du da, txapelketa pribatu ia eliteko hoietan jokatzen zuten pelotariaz gain, beste lehen mailako beste hainbat pelotarik jokatzea, eta agian, beraien arteko lehietan, txapelketa pribatu hauetan horren besteko aukera ez dutenei, partida horiek irabazteko aukera ematea, ezta? Eta bote prontoko balorazioa zer moduzko, Iñaki? Txapelketa oroar oso ona joan da, maila handiko pelotarik egon dira, ia 100 pelotarik parte hartu dute, Arabatik, Gipuzkoatik, Bizkaiatik, Nafarrotik eta Errioxatik ere etorri dira pilotariak, eta iparraldeko pelotarien falta sumatzen dugu, Antton Pebet bera ere angelutarra, eta momentu honetan trinketak badu pixo handia iparraldean, ezkerparetak agian ez du orain urte batzuk izan zuen indarra, eta utxune hori daukagu momentu honetan, baina epe motxean agian izango ditugu pelotariak. Egia da, ezkerparetan izan ditugu, besteak beste, Xala, González, Arizmendi, Etxegoin eta gehiago ere bai, gaur egun ez dugu ezkerparetan pilotari profesionalik, eta finala hasi da, baina lehenbizi Antton Pebeti aipamena egin nahiko genioke, Iñaki, zurekin bikote lagun jokatzen zuen, bere oroimenezko txapelketa dau, ark utzi gintuen, baina haren arimak hemen jarraitzen du, eta pilotari eta pertsona handia zen. Pilotalekua 2009an eraiki zen hau, bestela beharzanako pilotariok herriko plazan, beharzana pilotalekuan, plazan zenan jokatzen genuen, edo Amasako pilotalekuan. Eta pilotaleko 2009an eraiki zen, inaugurazio egunean ezin izan zuen jokatu, ze Usurbilgo txapelketan eskoan mindu zuen erekin, baina gero 2009ko frontoia inauguratu eta lehen Santio txapelketan, nerekin txapela atera genuen elkarrekin, eta hori zintzen bere azken aurreneko partida. Ze hortik gero Dinastia Etxabeko partida jokatu zuen, hila aurreko egunean, eta orduztik, ze gutxiago beha oroitzeko txapelketa antolatzea. Zenbat urterekin joan zitzaigun, badakit batean joan zitzaigula, baina... 22 urte besterik ez zituen, eta familia batez ere utxune handia, eta gero pelotari handia zen, ezagik ze pasako zen, baina horren denbora gutxian hegoaldean jokatzen, maila izugarri hartu zuen, eta Joldi Cecilio eta olako pelotariei erabat partia onak jokatzen aritzen jendeari irabazten hasia zen, maila bian eta olako txapelketetan, eta pena handia. Bukatzeko familia aipatu duzu, nabarmentzekoa da, aldiro hemen izaten direla gurasoak gaurko egunez. Izugarria, ama final guztietan egoten da, eta bere familikoak ere, baina aita hementxe egoten da,
negu gotzean hemen egon dira, eta orain, orain udarara ekarrita, nik uste dut erresago etorriko direla, baina bai, izugarri eskertzen dute, izugarri, eta ze gutxiago, ez? Hortxe ba, Antion Pebet zenaren aipamena nola ez, nesken finala abiatu zaigu, esan dizuegu, Larrarte eta Gaminde, Gorriz, Garai eta Erasun urdinez, 2 eta huts aurretik dira Garai eta Erasun, lautik 2 pilotari Behartzanakoak, Iñaki. Bai, horrela suertatu da, Behartzanan orain eskuzko, nesken hiru ordezkari baditugu, Miren Arrillaga, Itxaso Erasun eta Miren Larrarte. Aipatzekoa da gaurko txapelketa final hau, berez pelotari gehiagorekin antolatzekoa genuen, eta azkenean triangular bat ospatu genuen orain dela 2 aste, eta jokatu zuten Arrate Bergara eta Miren Arrillagak, 3 hauekin batera. Triangular horretako 2 irabazleak dira hemen ikusten ari garenak. Eta berez, gure asmoa zen, beraiek proposatutako txapelketa bat antolatzea zen asmoa, Olatz Arrizabalaga eta Amaia Aldai eta Nora Mendizabal Andoaindarra, eta guztiekin txapelketatxo antolatzea, baina beraiek oain Ameriketan dabiltza. Bai, Boixen dabiltza bai, lagun joanak dira. Egutegi ere, kargatu xamar, uda garai honetan, ez da erresa, baina maila hondiko finala geratu zaigu gaurko hau. Bai, Gaminde egia esan, horrendik gazte izanagatik asko jokatzen den neska bada, postura oso politia dituena gainera, eta ez dakite galtzen hasi dira, baina nagian favoritixeago ikusten ditut Gorriak, baina Arabarra, Gasteizarra Garai, azken aldian oso fin dabil, eta Itxasok laguntzen baldin badio, eta Itxasok inarra badu, soberan, eta partida oso politiatera daiteke. Arabar bat, Bizkaitar bat, eta 2 gipuzkoar final honetan. Bat eta 2 urdinak aurretik, Erasunek postetik txapagaina jarri, 3tik ongi moztu eraman ezkerrez Garai. Hortxe aukerako Gamindek, jan egindu pixko bat pilota, alare ongi atzeratu. Erasune, bostetik, eraman, aire bila, pasatzen utzi. Deja da, eta txapara joan zaio Gaminderi, baina azze deja da bota duen, Iñaki, lautik, ederra zen, tanto zen, gainean izan balitz. Bai, nik uste ez ustean harrapatu duela gainera, eta abitu ere, begira, orain ikusi du, baina ez da abitu ere egin ila, tanto zen zio. 3 eta 1 urdinak aurretik, eta armailak ere itxura dotorea hartuta, ohikoa da, festa sasoi honetan Behartzana pilotalekuan partidak izatea, eta jendeak ere nahiko ongi edo oso ongi erantzuten du. Bai, egia esan, azken aldi luze honetan antolatzen ari gan ekitaldi gehien txunetan behintzat, jendearen emanare handia izan dela, ezta. Nik uste guztu etortzen dela jendea, ikusten du partidak eta politia daudela, eta txapelketa osoan zehar ere, jende asko etorri da, ez? Jende asko izan da. Gora joan zaio, Erasuni pilota hori motxamar geratu zaio eta gerria sartu dionean beso utxarekin jodu, eta gora alde egin dio pilota horrek 2 eta 3, eta pilota bera ere pixu xamarra ematen du. Ikusten dugu azken aldian nesken pilotak zer nolako gorakada izan duen, pilotak ere pixkanaka euren jokura egokitu dituzte, baina pilota honek karga apur bat baduela ematen du, eta momentuz aurreko kuadroetan saltsa badaukate, lauan punpa egin sakea Larrarte. Eraman Erasunek ezkerrez ongi altxatu du. Erasun, atzetik aurrera joan da, atzera. Bostetik Gamindek. Ze postura politia dituen Gamindek, Iñaki, ezkerreskuin berdin jotzen du pilota, eta... Libre ematen dio, esan, bai. Libre. Hortxe du beste aukera bat. Ederki, atzera. Atzetik aurrera egiten du, ezta? Gero, hoxe falta dut tarteka Erasunek, ez da motx gelditzen zaionean, eta horre igual izaten du batzutan zailtasunen bat. Esku gozoa da gainera Gaminde, bai. Eta Larrarte aurrean, kanpora joan zaio gantxo hori, baina estimatzekoa da jarrera horrekin final batera etortzea. Ikusleok hori nahi baitu aurreko joku hori, eta ausardia eta nortasuna. Bai, egia esan nesken artean ez da bi gantxo
oso txukuna duten bi aurrelari direla uste dut, ezta? Bai, gehiago ere badira, Olatzarri Zabala da, Bai. besteak beste. Baina bai, hauek ere maite dute aurreko joko hori. Eta ea ba, gaurko honetan zer nolako ikuskizuna eskaintzen diguten. Ordoa, garai, sakera. Lauan punpa, Iñaki, hauek ere hirutik hasi ziren sakatzen, baina gora egin dute azken aldian eta dagoeneko gizonezkoek bezala lautik sakatzen dute. Bai, hauek ere, gauza guzti bezala xe, ezta? Gero eta gehiago eta gero eta hobeto entrenatuta, azkenek guztia bere emaitza edo frutu ematen du. Lau eta bi hurbiltzen dira gorriak, baina momentuz partidarik berdindu ezin. Pilotakada ederra da hori. Eraman erasunen, nahiko egin du. Gamindek aukerakoa. Moztu. Gainean ote, bai. Atzera Larartek. Defentsan diardu erasunek eta azkenean errezen azirudien pelota galdu du. 3 eta 4 berriz ere tanto batera hurbildu dira gorriak. Eta momentuz, hortxe, elkar ezagutzen, elkarri errespetua adierazten, eta partidarik hautsi ezin inor. Beharzanako elastikoa gerizitzaigun irudietan, nahiko publizitate badaukazue, Iñaki. Ez dakit beste enpresaren bat kabitzen zaizuen kamisetan. Bueno, lagundu nahi duen guztiari tokia egingo litzaiok, ezta? Baina, azkenean guk hemen egunerokotasun honetan, pelota eskolan neskamutiko mordoska bat ere baditugu, eta, baditugu diru iturriez gain, babeslena ezinbestekoa da, ezta? Eta ekintza plan bat idatzi genuen, 2022-2026 tartea, betetzekoa edo, eta, babesle hauek gurekin egongo dira, 26 arte gutxienez. Plan estrategiko moduko bat egin zenuten. Hori da, plan eta estrategiko bat. udaletxea bere ere lagun izango duzu, ezta bidelagun. Hori da, udaletxea da bidelagun, babesleak. Behartzana pelota elkarte bada, eta bazkidea garenok ere, gure bazkide izateagatikan ere, laguntza txikitxo bat ere eskaintzen zaio pelota taldeari, eta egia esan denaren beharra ere izaten da, ezta? Azkenean ondo funtzionatu dezan gaur egun guztia, ala beharrez, dirua ezinbestekoa da. Eta pilotaleku honetan beti bada pilota hotsa txapelketa hau, azken 2 hilabeteetan, umeekin kampus moduko bat ere egin dezute, beste hainbat ekintza ere bai. Lana badago eta lana nork egin ere bai, Iñaki. Bai, azkenean pelota sustatzea da helburu handienetako bat, ezta? Pelota, gero guk erabiltzen dugun hizkuntza ere euskara da, utxe-utxean, eta, uste dut ezinbestekoa dela, eta kampusa aipatu duzu, eta egia esan oso arrakastatxoa izan da, ezta? Ia 100 eskamutil izan dira hemen, herri ezberdinetakoak, eta helburu hoxe, ezta? Iraian, udaran, berriz ere beraien herritan pelotan jolasten jarraitzea, ezta? Eta pelotaz gozatzen jarraitzea. Eta haze tantoa ikusleen lehen txalo txakorantxe entzun ditugu, tanto bikaina jokatu dute eta zeinen egoki bukatu duen txokoan aire zutzita Larartek Leire Garai oso ongi bota da ezker hormaren kontra, arriskuak hartuz hori bai, hortxe ikusiko dugu. Larri zuen burua, baina erakutsi du badakiela lurrean ibiltzen, eta tanto ederra eta gorriak aurretik. Berriz ere sakea egiteko pronto, Lararte. Bai, pixkanaka ez da 5 eta 4 dijoazte gorriak, azkenean Gamindek dominatzen baldin badu, Miren Larartek ere pelotare gehiago izan lezake eta gen aprobetxatzen hasi daia. Gaminde, ezkerrez, ongi. Erasune. Aztertu egingo zaio pilota hau. Eraman. Gantxoa, ez du gozatu, baina gainean da, ongi, adi zegoen Garai. Berriz ere baztertu pilota, eta ezin izan du Eraman Erasunek, eta antzeman diogu orain arteko baztertutako pilotetan albotik sartzen diola eskua, eta hori apur bat hobetu beharra dauka halako pilotarik galez dezan. Pauso erdi bat gutxienez atzerago, ezta, egon beharko luke, eta pilota azpiti jo.
bere anaiak hori egoki egiten du. Esango dugu, Jon Erasun Baikoko pilotari ohiaren arreba dugula, Itxaso hasiera batean pala zibiltzen zen Itxaso, baina eskuak indarra hartu ala neskak ere animatzen joan zaizkigu, eta maila oso politean Erasun bai. Da gaur egun ere, jokuz ongi dabil Jon Erasun. Pelotaria da oso, eta naiz eta goi mailako partia horietatik urrundu, afizionatu mailan ere, partia oso onak ere egiten badabil. Lehen aipatu duzu pilota sustatzea zenutela helburu udako kampusen eta bestelako ekintzetan, eta ez dela profesionaletan mundua bukatzen. Hortik kanpora ere badagoela zerregina, badagoela bidea, eta Jon Erasunek horretan dihardu Beharzanako pilota eskolan gainera. Bai, hori da. Txikitan ere gurekin aritua, eta gero pixkanaka heldutasun hortan ja beste bide batzuk hartu, eta gero berriz ere txikitako eskolara itzuli da, eta gukin oso pozik. Berriz ere Erasunek galdu du pilota hori, baztertzera zijoakion, eta albotik sartu dio ezker besoa, eta ez du gozatu 7 eta 4 orain arteko alderik, handien gorrien alde, 3 tantoren aldea, eta ikusiko dugu, ea partida haustea lortzen duten gorriek edo eta urdinek lortzen duten aurkari parean eustea. Kontzentratuta, Larrarte, sake egitera, ordoa, abiadura txikian, lauan pumpa egin, potea oso ongi egiten dio, ezkerra irez erantzun dio Garaik. Atzera Gamindek, oso ongi, seitik Itxaso, eraman, biladoa, sartu eginda, eta zen olako erremate atera duen ezkerrarekin Larrartek, atzetik aurrera bikain joan da pilotaren bila, eta naiz eta azpixamarrean hartu pilota hori, ederki gurutzatu du, bai txapa eta bai Zabaleko arrastoa ederki neurtu ditu, eta 8. tantoa gorrien alde, orain arteko tantorik onena, Iñaki lehen garai batean nitron pilota ematen zutenean, tanto naturgas con más energia esaten zuten, tantorik onena, eta momentuz tanto horixe hau genuke partida honetan. Egia esan energia bazuen, ez da? Atzetikan aurrera ia kopetarekin jodu frontisa, eta hori da gaurko gaztei ere hori eskatzen diegu, ez da? Ohituta daude lautikan eta hankageldian, eta lehen baziren profesionaletan hainbat pilotari, pelotaren bila oso ondo joten zirenak, ez da? Gizonezkoetan behintzat, Pablito bera saluzio bat etortzen zaitu gogora, Titin, Oinaz bera ere agian, eta hoxe igual altuna jokin gaur egun, baina negia da, aurreraino jute hori, beste erabateko pilotariak sortzen ari dira gaur egun, guk zaharrak ez gara, baina urte batzuk badara matzago pilota munduan, eta gu kadeteak ginenetik orain diren kadeteetara asko aldatu da pilota, beste erabateko posturak dakarzkite gazteek, lautik sartzen dira, beste gai bat dute, baina teknikoki ez dira inabilak aurreko kuadro horietan. Esaterako, Larrazabal, Ezkurdia, lautik, bostetik sekulako hala dute, boleaz eta ezkerran txoz, baina gero tanto aukatzeko aukera dutenean eta lehenengo kuadrora bila joateko aukera dutenean, ez dira joaten, ez direlako horrela ezi, ez da? Eta horran zenbaten da, ez da? Gaur egun, beti esaten duguna, pilotaria eta jokin altuna bat, ez da? Ikusten duzu, batean o bat erdien duenien pelota, hor daukala alako abaniko bat, edo zer egin. Eta beste haue, izugarrizko pilotaria dira, zalantzari gabe, baina egia da, tartekan zenbaten dela, hori. Ez da, beraien urrutiko, iruterdiko, lauko gantxo hori edo kendu ezkero, batzutan, inspirauta daudenean, noski, batetik ere egiten dituztela izugarrizko tantoak, baina... Ez dela hankamotz geratzen dela haien jokoa, baina pilotak ere izugarri aldatu dira, urte gutxean sekulako aldaketa egin du pilotak berak ere, eta ez da hain erreza ez bila joatea ere, pelotak oso azkar irteten baitira frontisetik. Eta agian hori izan daiteke beste arrazoietako bat, ezan nahi gabe, pelotak horren beste azkartu dira batez ere hori da, ez da, pelotariekin eta hitz egiten ikusten duten ezberdintasun handinetako da, pelota oso azkar dutela, ez da. Bai, eta nire iritzi pertsonala da, pilotak berak aldarazi duela pilotaria. Eta horregatik atozela gazteak, gaitasun gehiago dutena lautik eta lauterritik, batetik eta bitik baino. Hori da, eta nesken pilotak,
evoluzio berdina hartzen ari dira, ezta? Dena den pelota hauek ikusten da, jokatzeko eta oso aproposak direla beraientzako. Momentuz behintzat partida polita eskintzen ari dira, baina gorriak bostanteko aldea lortuta ematen du partida hausten hasia izan daitekeela. Erasune, nolabait eraman, moztu Larartek, eraman Garaik. Aukerakoa, Gaminde elegantea dela esan dugu eta eroso ari da gainera, oraindik defentsan kasik ikusi ere ez dugu egin. Zabalean deja da, eraman Garaik, oso ongi, Garaiz iritsi da, deja da berriz ere, eta bikaina. Lehenbiziko tantoetan txapara joan zaio, baina orain honetan ze ongi neurtu duen txapa hori, eta Ñaku, Dotore eta Eder horrekin 10. tantoa gorrientzat, 6 tantoko aldea, eta bai, hausten hasia dago finala. Bai, egia esan 10 eta 4, eta kostako zaiagian berdintzea, ze dinamika, Gamindek dominatu egiten du erresago, eta lehen esan duguna, ez da itxasori gaur igualintzat kostatzen ari zaio atzetik aurrerako, abiadura jo hartzea pelotaren gana ongi joateko. Guk emozioa nahi genuke, guk eta mundu guztiak, baina momentuz ez du ematen halakorik izango dunik, alere. Tanto bat egin behar dute lehenbailen urdinek, pilota aldatu, saskitik pilota berri atera, eta horrekin badakigu gauza asko alda daitezkela. Propio jodu Zabalera bolea, atzera sotamanoz, denbora emango dio Eratsuni botez jartzeko, eraman berriz ere aire bila, baina utzi pasatzen. Gamindek atzera. Eta Lararte jokoa ongin hasten, orain Iñaki badakizu aldea, alde polita markailuan horrek konfiantza ematen dio norberari, eta jokatzen ezezik gozatzen ari da Lararte. Atzera Gamindek ezkerrez, ez dago konforme pilotaka da horrekin. Ongi Erasun ere. Hori egin behar du Erasunek, ez da pixkat pelota urruti jarri, batez ere Garaik pelota aurren hartzeko eta berak eren hasteko, ez da, ezkertziarare polita dauka, baina egizan aukera askorik ere ez duki gaur. Pilota zai eraman orain honetan Erasunek, txapa gainean moztu, eraman Garaik, Gamindek eskatu, berriz ere txapa gainean, eskubiz jarri da Erasun, eraman. Ikusten duguna da, gorriak erabat erasoan eta urdinak defentsan. Gantxo polita, eraman, atzera ez du gehiagi probestu pilotaka da hori. Eraman Erasunek, berriz ere bila, hau ez du gurutzatu, bien tartera Garaik, atzera Gamindek. Garaik nahi du, baina pilotarik ez dauka eta Komeriak deja da, tanto izango da, tanto ez, eraman egin du. Berriz ere txapa gainean hor da Erasun eta tanto. Asko egin dute urdinek, baina aski ez. Eta asmatzen ari dira gaina, bai Larrarte eta bai Gaminde bakoitza bere tokian, eroso ikusten zaie, erresari dira, Gaminde dominatzen, Erasunen ezkerra bilatuz batez ere, eta Larrarte ere inspiratuta dabil, Bai, esaten duguna, aldea lortzean, askatu egiten da norberaren barrua ere, eta haizea alde du. Hori da, haizea alde eta gozatzen. Gozatzen Larrarte eta Gaminde, gozatzen zaleak eta sufritzen urdinak. Ea nahi genuke urdinak ere partidan apur bat sartzea. Ea lortzen duten, oraindik lan erdiak besterik ez dituzte egin gorriek eta egia da, haizea alde dutela, baina hemen mendian bezala haizea kontra ere azkar bihur daiteke, ezkerra irez, errestoa, baina kanpora joan zaio Garairi nahi du, baina ez dauka pilotarik eta momentuz ezinean Zaramagako pilotari bizkorra 12-4. Azken aldian ondo zebien, gaur ere esan dakoa, pilota aukera gutxiago du eta urrutitik sartzera behartzen du. Eta ondorioz urrutitik sartzen badakizu ez da milagro askorik egiterik. Halaxe da bai. Larrarte sakera. Lauan punpa egin. Osongi egiten du botea, Iñaki, atzetik aurrera kuadro bat irabazten du botearekin. Orain hasi da esan, botearekin eta sakearekin beti esan izan dugu, gehiago aprobetxatzeko aukera daukala. Eta egia esan gaur txukunari da. Hor ere, ongi joan da, hortxe ikusten dugu errepikamena, ongi joan da pilotaren mina baina, txapara alde egin dio Ñaku horrek eta aspaldiko partez urdinek tantoa lortu dute, tanto honekin animoa pixka bat igotzen zaien,
eta gutxienez partidan sartzea lortzen duten. Aukera ona zuen eta oso aurrean eta sartu behar zuen, ez da ongi sartua da. Oso ongi. Bertan zen garai egia esan, baina sartu beharrekoa. 12 eta Armailak ere gero eta itxura hobea hartzen jendez gainezka. Eskertzekoa da, kanpoan ere eguraldi ona dago. Ez da erretxe izaten eguraldi onarekin jendea frontoira ekarraraztea, baina okasioak merezi du eta nabari da. Jende andana Armailetan. Sake oso ona. Sake bikaina Garaik oraingoan. Gamindek postura bikainak ditu errestoan jarduteko, baina bazertu egin zaio eta ezin izan du eraman sakez egindako lehenbiziko tantoa Garairentzat. 6 eta 12. Ea ba. Zimela dago Garai, ez da kilo asko izango. Ez, prestatzen dela ikusten da. Eta orain ere sakea berriz aprobesten duen eta beste tanto pare bat egin ezkero, gorriak ere urduritu daitezke eta bikaina sake ona egin du, Gamindek eraman besterik ez du egin, ez dio pilotarik kendu eta naiz eta azpixamarrean hartu pilota hori txokoan ederki utzi du Garaik eta lehen aipatu duguna, tanto batekin atzetik gehiago datoz, pilota aldatu dute, saskitik pilota berri atera dute, motelxeagoa dirudi, hauen helburua baita Garai jokoan gehiago sartzea eta momentuz etekina ateratzen ari zaie euren helburuari. Berriz ere sakera. Hortxe duzu irudietan Garai. Korrika txikian abiatu. Sakea, eta titinen sakea karrarazten dit gogora. Altura, bombeatutako sakea. Bideratuta eta ematen du, erreza da sakea, baina azkenean komplikatu, orain honetan zabalera eta azetankoa. Txokoan preso harrapatu du Larrarte eta bi aldiz pentsatu gabe zabalean arriskatu du eta ongi arriskatu ere. Arriskatzen hasi da ez da, eta nik aurreko pilotaka ere bila joateko modukoa zela pentsatu dut, baina egia esan gero dejada oso txukun. Eta 2 minutuan tanto sorta lortu dute urdinek, pilotaka da gutxi jota gainera, hori albiste ona da beraientzat eta tira. Partidan sartzen ari direla ematen du, eta eskertzekoa da ikusleon aldetik. Hortxe sakean Garai. Ez du baztertu, hala ere ezkerrera bideratu, ongi Gaminde. Garai sartu da. Bien tartera moztu, gehiegi aprobetxatu gabe, eraman Larrarte, gaire biladoa, pasatzen utzi, erasunek ezkerrez, eraman. Atzera Larrarte, orde itxaso. Ongi. Ez du ongi jo pilota hori, aukerakoa Garairentzat. Moztu baina ezker hormara bideratu gabe eta ederki Garai. Ze ongi bideratu duen pilota. Eraman itxasok, zabaldu, ederra, nio. Aukera bakarra utenean nola bukatzen duten tantoa bi aurrelariek, Bai, oso ongi zabaldu da, azpitik. Albotik ere badaki, baina horre eduki da agian, ez da, Garaik pilota bat ezkerrairez pauso bat aurrera egin eta sartzeko, eta itxasok ezkerrez jo du, eta hortikan hasi dira berriz ere dominatzen gorriak ez da, eta hortik etorri da tantoa. Eta Larrarte ez dago barkatzeko, Ez, gogoak indabil, orain gainera kanpora doa, Txilera pilotan jokatzera, okerrez banaiz Mexiko, eta gero aurrena Mexikora, eta gero Txilera ikastera, eta hau izango da seguraski bere azkenekotako partida, bidaia luze baten aurretik, eta gogotxo ikusten zaio. Jakin dezala Mirenek Txilen ere badela, pilotan aritzeko aukera, han Euskal Etxe bat babaitago, Santiagon, hiriburuan, eta frontoi bat badute, eta pilotan asko aritzen dira txiletarrak beraz. Aukerarik balu, Euskal Etxea bisitatu dezala. Orain ere, zeinen ederki amaitu duen tantoa, ezkerra antxo. Bikaina jodu lehenbizi, eraman Garaik eta gero txokoan dejada eder batekin, 14. gorrientzat, ematen zuen urdinak sartzen ari zirela, baina gorriak ez daude barkatzeko, berriz ere 6 tantoko aldea marka gailuan. Hortxe egon da ez da, eduki dute momentutxo hori, 2 tanto egin dituzen bezala beste bat egin izan balute, baina gorriak berriz ere beren aldea handitu dute eta
eta pixkat zailago jarri zaie bai. Askotan esan ohi da partida bat emarruan partida asko egon ohi direla eta momentuak aprobetxatzen jakin berri izaten da eta urdinek egin dituzte 4-5 tanto jarraia baina ez dute bolada luzatzerik lortu eta orain gorriak ez daude barkatzeko. Sakea Larrarte, ongi. 6tik Erasunek erama baina kanpora joan zaio eta kaltea hori du albotik jotzeak. Ez baduzu ongi neurtzen pilota, kanpora joateko arrisko handia dagoela. Bai, eta orain ere hankageldian ez da. Pelota hauek ere, denbora ematen dute, eta askotan inertzia horrek, hankageldian jotzera, ohitzen zaitu, eta hoxe du, ez da bote pixkat traketxa egin, eta albotik sartu eta pilota kanpora. Erregalo ongi xamarra azken tanto horretan Erasunek, baina ez dute etxi behar oraindik ikusi dute euren pilotarekin min egiteko aukera badutela eta jarraitu egin barrute lanean. Larrarte sakean, hau ere baztertu. Ongi Erasun orain honetan. Aukerako Larrartek txokoan utzi du hor da Erasun, baina ezin eraman. Zabalera zein txokora bizi eta ongi jotzen du Larrartek ezkerrez jartzen denean eta Erasun ongi joan da, baina eskuan ez du asmatu pilota hori jotzen. Eta gero eta gertuago dute 22. Gorriek. Ikusten da ongi errez iritsi daren botean, baina... Errez iritsi da, baina hankak ez ditu ongi jarri eta ez du ongi jo pilota hori. Pilotalekuak ere, eta ikusten dugu planoetan, itxura bikaina dauka Iñaki, astindu bat eman diozue, aspaldi honetan, margotuta eta elegante jarri duzu eta nabari da. Hori da, zaila da, garbi mantentzen, pilotaleku irekia da, berriz ere saiatu da ez da, garai bainan. Bai, nahi du, baina ezin. Behartuta jokatzen ari da esan. Pilotaleku irekia dela esan duzu, baina itxia duzu, lehen garai bateko frontoiarekin konparatuta, itxia duzu, kristalera batekin eta horrein. Bai, 2000 eta, horren ez dakit ziur, 15ean edo, itxe egin zen, esan izugarri zikintzen zelako, eta orain ere ez da gutxiago zikintzen egia esan, irikita, puntu batzutan irikita dagoelako, eta huts asko sartzen da. Eta gero badakizu, egunerokotasunean, frontoi irikia izanik, eta hori nahi dugu, ze frontoi irekiak, baldintzatzen du, edo errezten du, gaztetxoak pelotan aritzea. Baina aldi berean ere gehiago zikintzen da ez da. Eta borroka hortan ibiltzen geha. Baina nabari da maitasuna badagoela frontoi honetan, eta itxura dotorea dauka. Bai, hori da. Eta hor, goiko koltsoian jartzen duen bezala, pilotakadek batzen gaituzte. Bai, hori da gure lema, gure kamisetetan, eta entrenamenduetako kamisetetan, eta kampusan, eta hori nahi dugu zabaldu ez da, gure lema edo hori da. Azkenean, pilotakadek batzen gaituzte gauza askotan. Eta orain eskuzko partia ikusten ari gara, aurretik pala ikusi dugu, eta guk hori nahi dugu. Euskal pilota eskua baino gehiago bada, guk hemen behar zanan badugu altxor bat, errebotea dena. Bihar saninazio egunez Euskal pilotan egongo den partida luzena izango da, ze 84. Aldia da jokatuko dena, Bilabona eta Azparneren artekoa. Bilabona eta Azparne jartzen dugu, eta ez behar zana eta noizbait, ze ondoren sortu ziren klubak, herriak jokatzen zuten erain aurka, eta hoxe, errebotea dugu, xareko pilotaria ditugu, trinketean aritzen geha, pasakan, boteluzean ere bai, eta azkenean Euskal pilota, esku pilota baino gehiago da, eta hortan pilotak ere batzen gaituzte. Hala da bai, eta urrutira joan gabe, trinketista bikaina askoa baduzue, herrian eta klubean, Eneko Maiz bera, eta zer horri ere, Oiartzunen, pasaka finalera xalkatuta zaude, ezta? Bai, hori da, Eneko Maiz, pausoa emateko sorte duen izan da, eta antxe dabil ez da, mundialetan, eta Gipuzkoako, eta Euskadiko, eta Liga Baska, eta Euskal Ligatan, eta Grauni, eta horietan emaitza honak lortu ondoren, eman zioten aukera, eta ongi probesten ari da, ez da, bere aukera, eta ongi dabil. Eta bai, pasakan ere, abuztuaren batean izango da finala, taldekideen aurka, Xabi Urbietaren aurka,
eta txost taldeko Urbietaren aurka, ni eta Gorka Urtasun laguna handia. Erremontista hoia. Bai, eta Elaxoko jokalaria. Bai, eta bueno, bea ere pilotaren sustatzaile handia lagunak eta elkarrekin ateratzeko aukera auki dugu eta hortan ea sorteri dugun bai. Eneko Maizen munduko txapelketak aipatu dituzu, pena izan da azken orduetan jaso dugun albiste Euskal Selekzioak oraindik behintzat ez duela ofizialtasunik lortu pilotan, baina lanean jarritu behar, Iñaki, nola ikusten duzu gai hau? Bueno, nire iritziz azkeneko mugimendua, hau da puntutikan kentzea ez da, bozketa bat egin behar zen, bozketa ez da egin, eta agian mugimendu hau, positibotzat ere argenezake, egia esan, mugimendu txarrak egon dira, harreman txarrak sortu dira, presioak jasan dituzte, bozkatu behar zuten, herrialde ezberdinek, eta agian oraintxe bertan bozketa egin ezkero, Euskal Selekzioa den parte hartzearen alde baina agian kontrago izan ziteken. Eta orduan, momentuz, bozketa egiteko aukera hori, geldirik dago, baina nik badut esperantza bozketa hori egingo dela. Eta baiezko aterako dela, albalima da. Lehenengoz bai behintzat, lehenengoz bai, aukera behintzat euki dezala. Ea ba. Denborak argituko ditu kontuak, eta bien bitartean hemen partida azken txampan sartua da. Bai. 9. tantoa egin dute Urdinek, Gaminderi txapara joan zaion akats baten ondorioz, baina Garaik dena egin nahi du momentu txikian, eta arriskatzen hasi da, eta txapapera joan zaio azken ahalegin hau, beraz 19. tantoa Gorriak, 3 tantora besterik ez dute garaipena eta txapel preziatua. Bai, aukerakoa zuen ez da, ez du eskuan ondo sartu eta handi xamarra. Baina zaila izaten da, aukera bakar horretan tanto egitea, begira. Ze nolako tantoa egin duen, erreza ematen duen mendik ikusita, baina deno guzti genuen txokoan utziko zuela pilota, gorputzetik urruti xamar hartu behitu pilota hori, baina eskumoturrarekin zeinen egoki eta dotore gurutzatu duen eta lortu duen 20. tantoa Miren Larrarte bidaniarrak. Bai, azken unean oso ondo aldatu dio ezta, aldatu du pelotaren norantzkoa, eta hortxe utzi du, ezta? Gara ilurrean. 20 eta 9, 2 tantora garaipena, hor da Larrarte sakean, ezker hormarekin atera, eskubiz jarri da Erasun, eraman. Larrarte bera pauso batzuk atzera eman, eta jokoan sartuz, ongi altxatu, Erasunek aukerako atzera. Baztertuz gainera, Gamindek ezkerrez, eraman, nahikoa egin du, Bizkaitarrak. Bien tartera Garaik, ez da txarra, baina eraman ordea. Gamindek, Erasun, lautik, atzera, bosterditik Gamindek, ongi gozatuz. Gauragian itxaso Erasuni altura emateako osatzen ari zaio. Eskuak ere nola dituen jakin beharko enukeak asoinak ematen du, tako asko xamarrote duen. Bai, tako askokin dabiltza, baina ez dakit, nidaki dela eskuak gaizki ez zituen behintzat. Lauak eskutatik eta ondo zeudela aipatu dute. Udan beti izaten da errexagoan normala, behintzat eskuetatik ondo egotea, neguan izaten dira komeri gehiago. Eta orain ere jokaldia egin nahi zuen Larrartek, baina etzen horretalako pilotaka da aproposa, bote txikia egin diolako eta oso beran hartu duelako pilota hori, horregatik gaizki jodu, behatz muturrarekin jodu pilota hori eta bera jontzaio, tira, 2 zifra lortuzkero lotxik ez omen da izaten eta 10 behintzat egin dituzte Urdinek, ez da gutxi. Bai, ez dala esaten da, ez da, 2 zifrakin ja pelotaria omen da bat. Amarreta 20. Ordoa, Garai sakera, ongi. Ederki atzeratu du, seiterritik, Gamindek, ederki eraman du, aire bila, etzon aukerakoak keinu egin eta pasatzen utzi, oraingoan bai, oraingoan ederki arrotu du Erasunek, baina epaileak goian izan dela adierazi du, eta niri ere hala iruditu zaite, ezker horman, goiko txapa ikutu ote duen pilota horrek, ederki gozatu izan da Erasunen pilotaka da, eta esaten ari ginen, gozatzea kostatzen ari zitzaiola,
eta behin gozatuko eta gora aldegin pilotakadak. Pena izan da, baina 21. tantoa Gorriek. Azken tantoa besterik ez dute falta, garaipena eskuratzeko, jendearen txalo tartean, eta Larrarte sakea egitera. Larri zen. Bai, kopetan jodio. Bai. Barruan, ez, goian izan dela adierazi du epaileak, ez da protestarik izan, beraz, goran izango zen, eta era horretan amaitu zaigu emakumezkoen finala. Hain zuzen ere, 2023ko Antton Pebet memorialeko txapeldunak emakumezkoetan, Larrarte eta Gaminde. Hasierako tantoetan borroka gehiago izan dugu, baina azkar hautsi da partida eta Gorriak dezentez gehiago izan dira, Iñaki. Bai, nahiko nabarmen ez da, irabazi dute. Denok nahi gendun, berdintasun gehiago, baina bai atzean eta bai aurrean gehiago izan dira. Garaik eukiduen aukera pur gutxi horietan ere ez du zorte handirik izan. Eta, nik esaten duan bezala, entrenatzen jarraitu beharko dute eta hobetzen saiatu. Ez da gutxi halako final batean egotea, eta tira, maila honetan jarraitzen badute aukera gehiago ere izango dituzte. Emakumezkoen bukatuta, gizonezkoen txanda izango dugu, berotze lanetara atera dira, kantxaratu dira 4 protagonistak. Gorriz izango ditugu Murua eta Irazustabarrena, urdinez izango ditugu Asier Arteaga eta Carmelo Loza. Guk atxeden hartuko dugu orain, eta ongi iruditzen bazaizu Iñaki, gizonezkoen finalarekin, hementxe izango gara gutxi barru, beraz ez urrutian ibili Iñaki. Hementxe izango geha. Orain arte. Arratsaldeon berriz ere, Villaonako Bearzana pilotalekutik gogoratu Antton Pebeten oroimenezko finaletan gaitu zuela zuzenean, emakumezkoen finala eskaini dizuegu lehenbiziko, Larrartek eta Gaminde gaixi hartu dituzte mendean, Garai eta Eratxun, eta une honetan berriz gizonezkoak berotze lanak bukatzen ditugu dagoeneko. Gorriz arituko dira Murua eta Irazustabarrena, urdinez jokatuko dute Arteagak eta Lozak. Lehen bezala orain ere, Iñaki Lizaso antolatzailea eta pilotaria gurekin lagun, esatari lanetan. Iñaki, ze final espero dezakegu? Final irekia, eta hoxe da txapelketa hasten danean lortu nahi dena, ez da, oberenak iritsi daitezela, eta partia estua izan dadila, lehiatua, eta esperantza horrekin egia esan. 2 hilabetez, 100 pilotari baino gehiago aritu dira, senior mailan, 100 pilotari, erraz esaten da, bikote asko, astero partiduak hemen, eta 2 bikote honenak ditugu finalean, baina esan beharra daukagu, utxune bat ere badaukagula. Izan ere, Irazustabarrenak ez. Endika Uriondok irabazi zuen finalerdia, eta finala ordena ere bai. Muruarekin bikotea osatuz, ezin izan du finalera etorri, eta erabaki duzue Irazustabarrena, finalerdia galdu zuen atzelaria, sartzea finalean, pena da Uriondoren utxunea. Egia esan bai, hor zalantza hondiak izan ditugu hasieratik zer egin, ze gure ustetan, betitik izan dudana da, partida galdu duen pelotari batek, berriz ere jokatzeko aukera ez izatea, da, partida galdua izanagatik, baina Uriondoren utxunea ez ustean harrapatu gintuen, finalerdia amaitu eta berehala esan baitzigun, ez zuela finala jokatzerik izango. Egia esan antolakuntzatik ez genuen bat ere ongi ikusi, ze bera jakitun zen, finalerdia jokatzerako finala ezingo zuela jokatu. Irabazten bazuen, finalean etzela hemen izango. Eta horrek, azkenean babesle mordo bat ditugu, ikusleak ditugu, antolakuntza handi bat,
Lan asko, esan bezala ia pelotari jokatu dute, 50 aurrelari eta atzelarik ia, eta bueno, guzti horiek errespetu ere, bueno, merezi dute, ezta? Eta orduan zer egin erabaki horretan, bueno, finaleko saria txapelketa jokatu ez duen norbaiti ematea ere, ez zitzaigun oso justu iruditzen, eta bueno, final erdia 21 tantoan galdu zuen Aratz Irazustabarrenari, bigarren aukera hori ematea egokiena iruditu zitzaigun. Merezitakoa bai, Irazustabarrenaren aukera, eta hortxe Landa txistulariarekin batera, bi epaileak ere hor direla, Murua eta Irazustabarrena, eta Arteaga eta Loza. Murua Soraluzeko elkartetik dator, Arrasatearra da, Irazustabarrena alegiko intxurretik dator, Arteaga ezagutuko duzuen oski, Baikoko pilotari ohia baita, orain dela gutxira arte profesionaletan aritu da, Lasartearra bera baina, Beharzanako pilotaria, eta Carmelo Loza berriz, Errioxarra, okerrezpanago, Barberito elkartekoa, ezta? San Cosme elkartekoa. Badela, bai. Hor, Baños del Río Tobia. Bai. Pilota zaletasun handia dago, Baños del Río Tobian. Orain dela 17 urte jokatu nuenikan, Bierio asko txapelketako final aurdena, eta naiz eta galdu ardoka eman ziguten opari, eta 17 urte egin ez genuen ardori gehiaten, baina orain hartuko nuke beste kaja bat. Uste da asko, ezta? Han badute orain ere txapelketa oso polita bai, jokatzen ari da gainera. Jokatzen ari da, eta egizan afizio izugarria duen herri bada, eta badirudi, lan handi egiten dutela, nire sustapenean, eta bueno, Loza horren erakusgarri ez da, gaztea, pelotari gazteena hemen, gaurkoan, eta bueno, egia esan, batez ere final erdietan, maila izugarria eman zuena. Irakurtzen genuen aste honetan komunikabideetan Aspek 8 atzelari besterik ez dituela profesionaletan. Azken albistetako bat izan da Oier Etxeberriak utzi egiten zuela profesional mundua, beste lan batekin ezin zuelako pilotako lana elkartu, 8 atzelarirekin besterik ez da gelditu, Xabi Tolosa ere erdierrenka dabil, lesio larri hori erabat gainditu ezinik, bestea beste Josu Ezkurdiak atzetik jokatuko du bihar Azpeitiko pilotalekuan, lehen edo berandu baino lehen atzelari beharra badute Aspen, eta Carmelo Loza da izen horietako bat, edabidetan azaldu den izen horietako bat. Ikusiko dugu gaur zer nolako mailan daukagun Errioxarra. Atzera, ongi, Irazustabarrena 8tik. Eraman, Arteagak, atzera, ongi baztertuta gainera, gaiztotu egin zaio, eraman, aire bilado Asier, sartu eginda txokoan utzi eta bikain, hortzen Irazustabarrena baina ezinezkoa zen, eta Arteagak ederki amaitu du partidako lehen tantoa. Bai, ongi berotu duela dirudi, eta oso entxufatuta ez da, oso gogotxu, eta pelotaren gana oso ondo joan da, lehena aipatu duguna, oso aurrean hartu du eta txokoan ederki utzi du. Bi aurrelariak ditugu, bukatzaileak, ezker gantxoa ondo baino hobeto maneiatzen dutenak, eta ikusi beharko da atzean zein nagusitzen den Irazustabarrenari akaso gehiago kostatzen zaio pilota zazpitik atzera luzatzea, defentsan oso ohituta eta sendotasun handiz jokatzen ohituta dago Alegiarra, baina ikusi beharko da zenbateraino erakusten dion Bizkarra Lozak edo zer gertatzen den atzeko kuadroetan, atzeak erakutsiko ditu aurrean nola dantzatu. Eraman Muruak. Pasatzen utzi, Lozak, ederki, bostean jo eta errebote ingurura, 9 territik, eraman, biladoa, ikusten zen erori ingo zela pilota hori, ederki, Loza atzetik aurrera joan, neurrian jodu pilota, eraman Irazustabarrenak. Asier Arteaga jokoan sartu, moztu, Muruak, eraman, sartu eginda, eta azer rematea. Izugarria. Ia lauan zituen oinak, orain ikusiko dugu errepikapena, baina ia lauan zituen oinak, eta goitik bera besoa luzatuta nola gurutzatu duen, begira, 3 terditik, goiti bera besoa luzatuta, ezin hobeki pilotak ere distira dute orain, eta ezin zuen Muruak horrez erregin. Marra eskuineko arrastoa oso ondo bilatu du, eta perfecto egin.
Ez dago hobeto gurutzatzerik gantxo hori, bi eta huts, eta hobeto hasi dira urdinak. Egia esan txapelketan zehar Loza ezkerrez hobeto aritu eskuinaz baino gaur eskuinez oso ondo hasi da. Eta Irazu Zabarrena ere, txapelketa osoan zehar, partida erditikan aurrera, partida aurrera joan ala hobeto aritu da. Eta egia esan, espabilatza dute, ze hasier oso bizi hasi da, eta muru egia esan, oraingoz begira. Begira eta defentsan, lehen emakumezkoetan garairi gertatu zaion, antzeko agertatzen ari zaio muruari momentuz. Baina Arteagaren meritu ere bada hori, sakean hasten ari da, orain honetan motxean sakatu du, lauterriko sakea egin du, muruak berak errestatu behar izan du, eta aurrera joan, eta gantxoz bikan amaitu du, 3-3 amaitu ditu Arteagak. Laugarrenaren bila, ordoa Lasartearra. Luze orain honetan, ederki. Irazu Zabarrena beratzitik ezkerrez, oso ongi alegiarra. Nik uste pelota zekena dala antzematen da, pelota pixutxo atzetik, zazpi atzetikan kentzeak kostatzen zaien horietako, ez da? Bai, pixua du bai pilotak. Hala ere Lozak. Gora joan zaio, baina aixa, atera du pilota, Iñaki? Nio? Bai. Sasoian dago gaztea. Ezkerrez aritu da oso ondo, eta arreta horrek deitu digu, txapelketa osoan zehar, ezker librea duela, eta bizi ateratzen zaiola. Eta azken partidetan egia esan, eskuinarekin ere berdin. Beti esaten da eskuina baldin bada behintzat hautsi eskuinez egin behar duela, ezkerrak gero eta gutxiago erabiltzen dute profesionaletan gaur egun, aurrelariak gairez gero eta gehiago sartzen direlako, baina profesionaletan lehen mailan jokatzeko ezkerra ere behar da, pilota kendu egin behar delako ez delako aski eramatearekin, eta beraz eskuina luzatzen ikasten baldin badu kontuan hartzeko abizena izango da Loza. Bai, eta zuk lehen esan bezala, aspen atzelariak falta dituzte eta urruti ez zaibiliko, hala ere, beno. Horrendik ere afizionatutan pixkataritzak kalterik ez lioke egingo Lozari. Eta aldiz afizionatutan dena irabazitako beste hainbat izen ere aipatu dira. Ezakizu gentzun, Aldabe... Joseba Aldaberena, bai, hala da, Idiazabalen txapela irabazi berri du, 27 urte ditu, okerrez banaiz, jantziko pilotariak, eta ez da, enpresen filosofian sartzen halako erabakiak hartzea azken urte hauetan, baina gure ustez halako pilotariek gehiago behar lukete. Iñaki, emaitza lortzen dutenak. Zalantzari gabe, ez da kantxan erakutsi duten horiek, berain aukera auki beharko lukete. Hori da beti aipatzen dugun kontua, motivazio eta gero baldintza duinetan igotzere hori oso garrantzitsua da, zalantzari gabe. Baina behintzat kantxan irabazitako horrek izan bezala sari bat profesionaletan, gutxienez agian bi urteko kontrato bat edo baina izan bezala. Eta norbera gustora aritzeko ere bai, begira, urrutira joan gabe mentxe dugu Arteaga, gazte asko goiti bera jetxi behar izan duena, Uriondo bera ere bai, eta askoz gehiago badira, eta gora iotzea hobe da konfiantzaz eta sasoi honean iotzea. Eta begira, loratu ditugu urdinak, baina gorriak aurretik jarri zezkigune bakar batean, muruak bere pilota atera du saskitik, eta sakearekin jada bi tanto egin ditu, errematean ere bai, eta murua ere pilotari indartsua eta altsua. Eta irabaztalea, ez da, asko irabazten duena da, eta gero baditu pilotakada batzuk oso bereziak, eta nik uste dut diferentzia ere hor markatzen duela, ez da, muruak ezkerra irez pelota hartzen duenean, asko atzeratzeko gaitasuna du, eta gurutzatu eta tanto bukatzeko ere bai. Eskatu egin dio Irazu Zabarrenak, ez du gehiegi probestu ordea, aire bila, txokoan utzi gorengoan, ez dago hobeto usterik, eta indartsua dela esan dugu baina tekniko ere bai, Oso. Hilda utzi du pilota txapa gainean, etzan erreza, Zabaletik txokora zetorrelako pilota, eta begira, zeinen egoki utzi duen pilota hori, gaztek baduten onikasia. Oso ondo utzitakoa, hori ikusten da, atzitikan aurrera eta mugimendu ere oso txukun egin du, eta egia esan, 5 eta 3 eta errematean ere ordoska bat guztira egindakoak. Bai, momentuz egindakoak askoz gehiago dira, galdutakoak baino. Sakean da murua, azken 5 tantoak gorri izan dira, berriz ere biladoa sartu eginda, Ipar eta Arteagak
ez du gehiagi aprobetxatu, gaizto doa, oso gaizto doa, eraman! Haze pilota eraman duen Errioxarrak, txokoan, eraman, traketxantzean dabiltza, pilotariak gorriak bereziki, Irazusta horna, atzera. Lehen aipatu dut, pelota zekenaren asunto hori, baina agian hau zekenago ez ote den, zalantzana. Atzera Irazusta horna, seitik, ongi. Seitik loza bera ere. Sota manoz murua, airera aurreratu da Arteaga, luze-luze. Boleaz orain, ederra atxiki eskatzen ari da murua, baina gaur egun nork ematen du atxiki, Iñaki, aspaldi ez dugu alakorik ikusi. Inorrez hau sartzen ez da, atxiki ematea, pelotaka da hau agian, nahikotxo lagundu dio. Bai, baina alakoak ematen hasiko alira asko eman behar lirateke eta betikoa, edo denak edo bat ere ez. Hori da arrazoia, hori da arrazoia. Bestela, atxiki ez atxiki bolea ono izan da eta txoste egin duenean, ia poterik ez du egin pilotaka da horrek, Arteagak dagoeneko lau baditu eginak. Eta tanto gogorrik ez du ikusi, baina erasoan egindako tanto honak bai. Bai, partia azkar doa ez da, partia hasi denetik ez da asko, baina erasoan oso ondo hasi dira. Osongi Irazusta barrena, lozak, aukerako pilota, bostetik, gehiagi arrotu gabe, baina ongi atzeratua, gainean da, bai. Erasoan, Arteagak ordu aukerakoa, atzera, eramango Tedu Aratzek, bai, nahiko egin du, berriz ere aukerako Arteagak, atzera, ezkerrez jarri da Irazusta barrena, osongi, boleaz, horrere, zalantzaz josita, lozaren aukera, agintzen urdinak, Irazusta barrena defentsan ari behar, atzera egin behar orain honetan, eraman ordea, berriz ere lozak, gehiagi gozatuko behar, toki txarrera doa, osongi moldatu da Alegiarra, muru aurreratu, tanto bizia, ongi sota manoz murua, lasaitu da jokoa, ez egin horazioan hor murua, txokoan Arteagak, eta zabaltzen hasi da murua, tanto guztian zehar izan duen aukerarik onenean, erasora jona izan du eta txapara alde egin dio pilotaka da horrek, tanto nasia bai, baina distiratxo egia ere ez da izan, eta bosna. Lau gauza tente xamar ere jo du, azpitik zabaltzen saiatu da eta tente xamar eta bera jotzea. Eta ikusten da aurrelariak ez daudela bi aldiz pentsatzeko, aukera txiki bakoitzean erasora jotzen dute, bi aldiz pentsatu gabe, eta tarteka arnas pixka bat hartzea ere komeni izaten da, itolarri batean jokatu beharrean, bosna markagailuan Arteaga sakera. Atzelari eta zaipatu dugu eta egia esan, pelotaria handiak ikusi ditugu txapelketan zehar, eta batzuk, batez ere, gaztetasunaz eta jokoz nabarmendu egin dira, eta bat Ekain Lizeaga aipatuko nuke. Astigarrako pilotaria. Epelak eman dizkio, gero galdu egin dute eta kanporatu izan dira. Txoperena Leitzarrarekin batera jokatu du, okerrezpanago. Bai, Anaiarekin lehen jardunaldian eta ondoren Txoperenarekin. Eta bestelako pelotari oso politak ikusi ditugu, inbesteren artean. Hauek iritsi dira, meritu guztiz, baina iritsi zitezkenak ere mordoska bat, gelditu dira bidean, baina adibidez Lizeaga atzelari eta zitze eginez, aipatzeko modukoa. Hor ere, defentsako pilotan erasora jona izan du Arteagak eta lehenbiziko galdutako Alasartearrarentzat okerrezpanago behintzat, eta presaka antxean bai jokaldi onak ikusten ari gara, baina begira lauan zituen oinak, goitik bera bukatu egin nahi izan du tantoa, eta akaso defentsan aritzeko pilota gehiago zen hori, itolarri batean jokatzen bi aurrelariak, asmatzen bai, baina erregaloak egiten ere bai, 6 eta 5 gorriak aurretik. Bai, etzen agien erasolako pilota atzeraka eta gainera hankak lauaren gainean bazituen, eta oso zaila, behartua oso. Gainean izan balitz bai, txalo zaparra da ederra entzungo zuen, baina final bat da hau opari gutxi egite izaten da gako askotan. Eta ea ba, txalo artean murua sakean, luze orain honetan, boleaz.
Eraman Arteaga, aukerako Aratzek. Ona, oso ongi Aratz, ederki hartu du pilota neurrian, badu tokia Lozak, Eraman, Biladoa Murua. Ez du gozatu baina tanto izango da, bai. Lehen esaten genuen ainagi, Bila joan behar da aukera denean, eta naiz eta asmatu ez, Bila joan ezkero beti ere boletoak erosten dira tanto aukatzeko, eta hori gertatu da oraingo honetan. Bai, eta Loza urruti zen, ezta? Ia errebotez zulotik eraman du pilota, eta esan da, gaizki jotakotan ere, aukera handiak izaten dira tanto egiteko. Zazpi eta bost, berriz ere sakean, Sotamanoz oraingo honetan Arteaga, oso ongi orain artekoak bolea erantzunak zituen, hau Sotamanoz. Eta Irazustabarrena gutxi galduz eta ofizioa duen atzelaria da, betik gora egin duena, hau ez da, esan dezagun afizionatu mailan Izarrartean hasitako pilotari bat izan, beti bere klubari eutsi diona, Alegiko Intxurreri, bere tokian nontzegoen jakin izan duena, eta oso pozgarria da, egoera horretatik eta bide horretatik dagoen pilotari bat, hauen artean ikustea halako finala jokatzen eta lehiatzen gainera. Bai, oso pelotaria da, ez da? Eta fisikokire, partida luzeak ere ongi eusten dituna, eta lehena esan bezala, partida erditikan aurrera, gora egiten duena. Begira ze pelotera mantenera. Ze pilotaria baita, pilotaria Murua atzeko kuadroetara etorrita, Eraman, Biladoa Arteaga, pasatzen utzi. Ederki aprobetxatu du Lozak, nio, ezkerra epatu duzu, baina eskuina ere ederra dauka einaki. Arteaga gaukerakoa, ezker hormaren bila ez du gehiagi asmatu, Murua defentsan, hor eroso sentitzen da arrasatekoa, eta bigarren potean Eramana izan da. Motx gelditu zaio, eta gorri tantoa. Baditu hiru horrela, ez da? Motxamar gelditu eta utxen ditunak, agian Eraman beharrekoak izan ditunak. Hor aurretik gurutzatu ere eginda Murua, ez nahita noski, baina berandu xamarri izan dira. Errua Lozarena izan da, dudari gabe, eta defentsan lortutako tantoa izan da. Azkeneko hau, hortxe, eskua goratu dute bigorriek, eta arrazoi zuten bai epaileare adi zegoen. Gazteak ditugu bi epaileak, baina atzo ez zuten parrandarik egingo, orain arteko erabaki guztiak asmatu egin baitituzte. 8 eta 5 eta lehenengo aldiz gorriek 3 tantoko aldea. Biladoa pasatzen utzi Irazustabarrena, pilatu egin zaio pilota, alare ongi atzeratu. Baztertuz. Eta tanto, 8 erdien zeinen egoki baztertu duen Irazustabarrenak, 4 tantoko aldea eta atsedena eskatu dute Urdinek, Arteagak berak esan dio Lozari, goazen bak, aulkira. Partidak itxura honik eztik eta hartu guretzako eta ongi hartutako atseden taktikoa. 9 eta 5. Bizi hasi dira, lau erremate honekin Arteaga, baina egia esan orain hortxe gelditu da, ez da? Ez dute gehiagorik egin. Dominatuagian gehiago ere beraiek egiten dute. Lozak dominatzen du Irazustabarrena, baina 9 eta 5. Eta hortxe, irudi polita ikusten duzu armailetan atzekalde honetan utxune batzuk badaudela, baina horiek dira, frontoi guztian dauden utxune bakarrak, bestela oso itxura polita baitauka, eta Bilabonako jendea ez ezik, kanpotik ere pilotazale ugari etorri zaizkigu, goian ageri zaizkigu, afizionatu mailako bi pilotari besteak beste, eta seinale da, Antion Pebeten memorial honek jendea erakartzen duela. Bai, eta Bilabonako festak gaur 30 ditu, eta festak 24an hasi ziren, eta normala da jendea ere bai deskantsatzen egongo da. Atzo erromeri eguna izan genuen, bezperan koarrien eguna, eta egia esan egun asko eta potenteak jarraian, eta hala ere esan duzun bezala frontoia beteta dago, tope dago, utxunetxon bat edo beste dago, baina Begira ze irudi polita hor, adin guztietako jendea gainera, eta armailak eta kantxak itxura ederra, bai horixe. 9 eta 5, atsedenetik bueltan, ea zerrekartzen dugu final honek. Sakea Muruak, Eraman Lozak.
Bipareta. Aire orain, txokoan utzi du, gehiagi asmatu gabe, zabaldu artea ganketara, eraman botela asterrean, bolea txikitzera joan da, ez du gehiagi asmatu. Keinu, ongi egindako keinua, atzera, muruak lagunduko dio Aratzi, eta bai ongi lagundu ere, ezkerrez. Eta guk ez dugu ETB-ko sistemarik hemen Iñaki pilotakadak zenbat, norberak zenbat jotzen dituen ezin kontak nezake, baina muruak pilotakada asko daramatza, Ingurutik pasatzen zaion guztia, berak jotzen du, ehiztari baten moduan, begira orain ere. Bai, horre postura hortan, ezkerra irez postura hortan, indarra handia du. Bai, mano-mano ere jokatzeko moduan legoke mutila. Zalantzarik gabe ez du, ohitura handirik muruak, buruz-buru jokatzeko, baina gantxoarekin gurutzatu bezalaxe pelotari atzeraka ere askotan ateratzen dut. Eta gaur egon olako pelotakin eta maila hontan asko balio du. Bi atzelaria, nor baino nor gehiago, elkarri bizkarra erakutsi nahirik. Lozak, bostetik. Begira, muruak nola laguntzen duen, hor gaitasun handia dago. Seira bota du berriz ere. Bai, eta erritmo aldatu. Ezker kakoa du Iraz Uztabarrenak. Eskubiz, jarri da orain honetan. Oso ongi alegiarra. Artega, bosteraino etorririk. Atzera, gehiagi gozatu gabe, gantxo sartu da murua. Lozak, gozatu gabea, toki txarrera, eraman, ongi aurreratu da Arteaga, ez du gehiagi gozatu baina bien tartera, eta tanto, lehen esaten genuena, gehiagi gozatu gabere joan egin behar da bila, eta 6. tantoa, eta bola da moztu da Gorriena. Bai, ongi ikutxu du pelota, eta azkenen hori da, ez da ez gurutzatu, baina ikutxutako pelota izan da, abiadura eman dio, bien erdira joan da, eta atzerak ateratu duzta muruak. Pelotak ere pixka bat distira galtzen hasiak dira, hasierako sebo hori izaten da askotan, tanto ukatzea albidetzen duena, ikusi ditugu, hasierako gantxo horiek pixka bat gurutzatu ezkero nola joaten ziren armailetara, baina orain distira pixka bat galdu dute eta tanto ukatzea gehiago kostatzen zaia aurrelariei, ematen du partida gogortzen oraintxe hasi daitekela. Izan ere orain arte ez dugu gogortasun handirik ikusi, tanto onak bai, baina hot xamardoa finala orain arte, ea gogortzen den pixka bat. Bai, horre, aipatu dugu, Loza oso ondo hasi da, Arteaga oso ondo hasi da, baina gero horre ukiditu, agian motz gelditutako pelotakada horiek eta agian ez zaitu urduritu edo zer egin den, eta konfiantza altzen duen, eta dominatzen hasten den, eta bisa jokoak hartzen duen bere zentzua, ez da, berak dominatu, Iraz Uztabarrenak lana egin eta utzi, eta aurrelariek beraien jokoa egin. Bai, ikusten da, bi aurrelariak ez dela barkatzeko ez. Arteaga sakean, luze orain honetan, ezker horma jota. Eskubiz, Iraz Uztabarrena, gainean da, aukerako Asierrentzat, atzera. Ezker horman nahiaina sartu gabe ordea. Ongi Aratz. Carmelo Loza. Lozak, ongi bilatu goiko Lozak. Bederatzitik, Iraz Uztabarrena, berriz ere aukerakoa, baina toki txarrera doa, eta hau ere motz. Motz geratu zaio hau ere, eta Errioxarra ez da bilfin pilota horietan. Neurria ezin hartu ez da, eta ez zuen pelota berriz ere, eta dominatzera pasatzeko pilota zen, begira. Berandu ibili da, berandu, eta gero ezin, eta erregalo horietan dago lautantoko alde hori, markailuak islatzen duen lautantoko alde hori, Lozaren erregalo horietan dago momentuz. Aipatu du Gorriak ikote sendoa osatzen dutela, eta sendotasunak asko balio du maila honetan. Ez zinda esan Artega ondo ezabienik, berlana ondo egiten ari da, agian Lozak momentu honetan ez dio laguntzen. Baina berak ere, agian pauso bat aurrera eman beharko du ezta, eta jokoa moztu, eta, 10-6 eta partida aurrera doa. Ongi Loza. Baita Iraz Uztabarrena ere. Ea nor nagusitzen zaigun atzeko kuadroetan, gehiagi gozatu gabean, murua aurreratu, baita Arteaga ere, ederki gozatu du, Sotamanoz, efektu eta guzti. Ordu aukerako Asierrek, ederki moztua, hor aurreratu bertzuen Iñaki, tanto egina zeukan hor aurreratu izan balitz. Planean jarraitu behar orain, Lozak aukerakoa. Hau bai, ederki, ezker hormarekin, badu tokia. Bederatzitarritik, eraman, bilado Arteaga. Eta ederki amaitu du. Hala ere Asier aurreko pilotaren bila joan barrauen, nuen tanto amaituta, eta ederki amaitu du hau, baina lehen ere aukera ederra izan du.
Hemen ikusiko dugu zeinen ongi aurreratu den eta goiti bera zeinen egoki gurutzatu duen pilota hori. Publikoaren txalo zaparra da entzunez. 7 eta 10, euren pilota saskitik atera. Eta ea ba. Partida berdintzerik duten lan erdiak iristerako. Gaur egun pilotan diardu Arteagak, baina coaching lanak ere egiten ditu, entrenatzaile lanak. Ikasketak ere horrera bideratua ditu, eta ematen du horretan ere etorkizun oparua izan dezakela Lasartearra. Bai, egia esan hortan dabil, jendeari laguntzen eta bar, eta arrakasta duela dirudi. Gaur egungo gizarte honetan, gero eta modan gero eta gehiago daude, coach eta alakoak, eta dira, Artea ere, tartean sarturik jada pasatzen utzi, Loza, bostetik, atzeratu, frontiserdian jota. Barruan da Irazustabarrenen pilotaka da. Bien tartera, buruak ezkerrez, altxa. Loza, seitik, ongi, Carmelo. Aurreratu, Sotamanoz, atzera, oso ongi Arteaga. Baztertu gainera, eraman, ezkerrez jarri da. Ia, kantxartian, txokoan utzi, hor da murua, nahiko egin du Lozaren aukera, ez da ongi jarri Carmelo. Hala ere agintzen urdinak tanto honetan. Berriz ere aukerako Asierrentzat. Moztu, murua gatzerak etorri behar eta ongi. Baina aurrera joateko kinurik ere egiten ez duen ez murua lasai dago, ez du agian horren behartuta, eta horren dominatzera beraiek. Dira, tantoa gogortzen behintzat. Irazustabarna, oso ongi. Seiterritik Loza. Bikaina hau ere, ezker hormara bideratuz. Oso ongi Irazustabarna. Atzelarien arteko lehia. Carmelo Loza. Ederki gozatuta. Artega bera sartuko da jokoan. Ezkerrez jarri barri izan du azkenean. Osongi atzeratuz. Arteaga berriz ere. Atzera. Eta hau izan daiteke urdinen taktika, bien artean atzera kargatu jokoa, ara, orain, gora joan zaio Lozari, erregaloak garesti, ateratzen dira kaso hauetan, baina taktika hori izan dezakete urdinek, bien artean atzera kargatzea. Eta aukerak sortzea, ezta? Arteagak aurrean bukatzeko, baina aurreko tanto luze honetan bi aukerare izan ditu aurrera joan eta errematea bilatzeko, ez du egin, eta txokoan utzi du, hankageldian pilotakada bat, eta hortik etorri da berriz ere bueltan, gorriak dominatzen haste, eta azkenean ez erretzuen pelota, Lozak gora bota du. Lan erdietan, lau tantoko aldea dute, gorriek 11 eta 7. Aurretik dira. Atxeden hartzen. Lau pilotariak. Eta guk ETB-en ez bezala publizitaterik ez daukago, atxedenetan baliatzeko, baina beste baliabide batzuk baditugu. Nola ikusten dezu zu gaurkoan Loza? Kostatzen ari zaio bilatzen goiko Loza. Galtzen badu pasako gaurkon nahiko lotxa. Armailak hola ikustea zer nolako poza. Nahiko ona dijoa gaurkoa finala. Pelotarik ari dira, itxen egin ala. Bikotetan onenak irabaz dezala. Ea tanto eder bat degun bere ala.
Ea ba, murua sakean. Eta txapara joan zaio Lozari. Errestoa. 12. agorrientzat ez diete etekinik atera atsedenari. 5 tantoko aldea orain arteko alderik handiena gorrientzat, eta Carmelo Loza ari da orain artean bere mailatik behera, gazteena ere bera dugu, 18 urteri besterik ez ditu Errioxarrak. Ea buelta ematen dion egoerari. Oraingo hau eraman du. Murua bila, ez du gozatu, baina toki txarrera, berriz ere bila aukera ederra du. Hau ere gozatu gabea, eraman Lozak, nahiko egin du. Irazustabarrenaren aukera, atzera. Hor da Arteaga, laguntzen, goleaz. Murua bila, hau bai, gurutzatu du, baina kanpora joan zaio. Eta muruari kostatzen ari zaio Iñaki, hor bila joaten da. Indarra ematen dio, baina ez du behar bezala gurutzatzen. Bai, marra, eskuineko marra judu orain gontan, egia esan. Eta badaki, badaki ongi amaitzen tantoa, egia esan orain kantxaren erditik jodu gantxoa, horrek ere pixka bat zailtzen du, ikusten du, ikusi. Bai, baina hemen ere. Baina, bueno, aukera txarra etzan, biko kuadro aurretik zen, eta besoa pixka gehiago kakotu behar zuen agian, eta bihurritu behixiago. Bai, behin bihurritzea lortu denean kanporalde egin dio pilotak, baina hori da tanto amaitzeko bidea. Eta akats horren ondorioz iritsi da urdinen 8. Ea ba, oraingo honetan euren pilota saskitik aterata lortzen duten partidan sartzea. Zortzi eta 12, eguraldia bera ere hala dago eta bero egiten du pilotalekuan, bero jasangarria da, dudarik gabe, baina bero egiten du, eta fisikoak ere zer esana izango du final honetan. Sotamanoz murua, eraman, Arteaga bila, gurutzatu, eraman muruak, nahikoa egin du, txokoan goxo utzi, hor da Irazustabarrena, txokoan dejada, eta kanto ikaina lortu du Alegiarrak, ongi jokatu du Arteaga, gantxo ona egin du, nahikoa egin du, pilota hori eramaten muruak, eta gero akaso goxo utzi beharren txikitu egin behar zuen Arteak. Hemen ikusiko dugu paretetik ongi dartu zaio Irazustabarrenari, eta gero zeinen egoki bukatu duen, atzelariei gustatzen zaie, tentazio hori, eta Irazustabarrenak begira, ongi itxaron pilotari, eta ezkerkako horrekin, txokoan efektu eta guzti zeinen egoki egin duen 13. agorrientzat. Bai, txokoa oso ondo zaintzen pelotaria da Irazustabarrena, bueno, azkenean eskuin golpe oso bizia ez du, baina aldi berean, bueno, defentsa handiko pelotaria da, eta gero ongi irakurtzen du partida, eta ongi jarraitzen du pilota, eta begira, orain bera dejada edarra egin du. Epaileak ere izardi arrastoak lehortu ditu lurretik, eta hortxe da murua sakean. Orain arrego tantorik onena ikusi berri dugu, bersotan ere horixe eskatzen genuen, eta kaso egin digute pilotariek, eta hau ere, zeinen ongi bukatu duen muruak, orain honetan bai, goitik bera ederki gurutzatu du ezker gantxo hori arrasatearra. Bai, 14 eta 8 eta partia pixkat puskatzen ari ote den ere bai. Batipat Loza ikusten dugu ezinean, galdutako batzuk baditu eta orain pilota kentzeko ere komeriak ditu, Arteaga saiatuko da, bazterra nahasten, baina ez du lan erreza izango Lasartearrak, eta ea Lozak lortzen duen egoera hau irautzea. Sotamanoz Arteaga, oso ongi. Atzera Irazustabarrena. Hemen da, Carmelo Loza gaztea. Ongi orain honetan. Txokoan utzi du. Etzen aukerako pilota, murua zuzenean joan da gainera txokora eta txapara aldegin dio. Eta aukera bakar horretan tanto aukatzea, etzaio erreza egingo Arteagari. Ongi utzitako izan da, baina txapak ere bere lan egiteko dago, eta mugimendu ona izan da. Baina iruti gordea, urruti, frontisetik urruti. Bai, nahiko behartua. Eta ematen du etxian jokatzeko prest dagoela Arteaga, Ja, zail xamar ikusten du partida, eta murua, motx oraingo honetan,
eta berriz ere txaparalde egin dio Lozari, pilota horiek gehiago dira, gerria sartu eta eskuan gozatuta eramateko honek tente jodu pelota bizi eta horrexegatik txaparalde egin dio pilota. 16-8 tantoko aldea gorrientzat, eta hotz xamar oraindik ere finala tanto oso onak bai, baina zerbait gehiago nahiko genuke ba. Bai, egia esan emozio edo jokuz, bueno, gehiago espero zen, batez ere aurrean Asier Arteaga profesionaletan ibilitako pilotaria, eta txapelketa oso txukuna egin duelako, eta Lozak ere, batez ere finalerdi oso ederra eginda dator, eta ez dakite begira. Bai, Irazustabarnak akatzen bat baldin badu hauxe du, ezkerra ez duela beharra adina luzatzen, eta beraz pilota luzatzea kosta egiten zaio, hemen ikusiko dugu, Arteagari lautik pilota entregatu egin dio, eta txokoan preso zeukan, hala ere oso dotore, eskuin sotamanoz egindako hormabiko hori. Taktika aldatu behar dute agian, ez da? Irazustabarrenan ezkerra gehiago bilatu beharko lukete, Asier Arteagak agian atzera pauso bat egin eta botez pelotakada bat edo beste gehiago beharko luke altura eman. Irazustabarrenan ezkerra bilatu, berak errematea erresagoa izateko. Lehen aipatzen genuen, ez da bien artean Irazustabarrenari kargatu jokoa eta aukerak sortu hala, tanto amaitzen saiatu. Arteaga xake, luze, ia 10-etik Irazustabarrenak eraman eta kendu. Loza, orain honetan ongi jarri da. Hara, ipar eta buruak. Baina hor berriz ere Arteagak beti gora pelota atera eta Irazustabarrenan ezkera boste erdien baldin bada ere bilatu beharko luke ez da. Bai. Horretan saiatu da orain honetan, baina ez du pilotarik baztertu, eraman Irazustabarrenak. Ea Carmelo, aukerakoa, atzera, ongi, hori da egin behar dutena, ongi Irazustabarrena orain honetan. Hala ere hori da bidea, gure ustez behintzat. Berriz ere, atzera Loza. Ederki Aratz. Eskuinez zazpian eroso dago Irazustabarrena. Bai, eta galdu gutxi egiten duen. Altura ematen dio. Bien tartera eskatu Aratzek pilotaria da, Iñaki olakoetan. Oso. Murua deja da txokora, gehiagi asmatu gabe, airez jarri da Aratz. Eraman eta kendu. Carmelo, ez da ongi jarri. Atzera ala ere. Eraman. Hor da Aratz. Lehengoa bai dotore egin du orain honetan, uste dut zabaltzen hasi dela, eta pilota azkar zetorkion eta ez du eskuan ongi jo, 10garrena beraz, urdinentzat, eta Muruak, ez da zer esaten dion epaileari. Zer diputzunen bat edo. Ez, atxedena eskatu du Iñaki. Atxedena eskatu du, gerorako baina orain egitea hobe. Hau ere atxeden taktikoa, hemen ikusten dugu errepikapena, biko horretan ez zuen erresa baztertu egin zaio gainera, eta zabaltzen hasi da, eta bera joan zaio. Aimar Iraola, lanean, epaile lanetan ari direnak, gure pelota eskolako, irakasle, pilotari, eta hemen talde handia behar dugu guzti honetarako, eta eskertzekoa da guztion laguntza, Iker Aburuza eta Aimar Iraola epaile gaurkoan. Bai, borondatez pilota eskoletan lan handia egiten da eta gazte hauen beharra badago eta pozgarria da halako aurpegi gazteak ikustea lan horietan. Ez dakit zenbat ikusle ditugu, baina berriz ere zain akaso egongo dira, Iñaki. Zer ingute urdinak galdu edo irauli. Momentuz argirik behintzait etzaie itzali. Arteaga aseran hobe da ibili. Taktika hobegoa behar du erabili. Sei tantoko aldeaz ta bizirik daude. Eta gu horren zaita esperantzaz gaude. Behintzat ez daude zaleen animorik gabe.
ea orain parada txokoan suabe. Aukera bazuen ba? Bai, bazuen aukera, baina ez da ongi jarri, ea orain honetan, txokoan, eta nio, Iñaki, nabari da, zu zarela behartzanago entrenatzailea, zuk esan eta arteadak egin. Lehenengoan ez du egin, baina, bueno, bigarren manda barkatuko diogu. Dotore asko utzi du lasartearrak, bai horixe, eta bostantora hurbildu dira, ea ba, emozioa falta dugu gaur, tanto onak asko ditugu, nik uste egindakoak askoz gehiago direla galdutakoak baino, eta beste bizpairu tanto egingo balituzte urdinek, partidan sartuko lirateke, konfiantza hartuko lukete, eta aurkariak ere pixka bat kokilduko lirateke, ea ba, horixe nahi genuke emozioa, eta ea, Asier Arteaga eta Carmelo Loza gai diren partidan sartzeko eta egoera irautzeko. Lasartearra sakean, luze orain honetan, ez da pasari. Irazustarra eraman, ai, nahikoa egin du, Carmelo Lozak baditu ala galdutako bizpairu, eta hilala hausi jokatzen ari da, eta txapara alde egin dio, bestela tanto zen, baina lehen esaten genuena. Behartua. Bai, eta pixka bat atzera eta jo beharrean, taktika aldatu beharrean, Bai. Presaka jokatzen, eta ederrak egin bai, baina galdu ere bai. Dotore asko, estetikoki dotore asko egindako jokaldia izan da, baina txapara alde egin dio, eta emozioa nahi genuen, baina berriz ere 6 tantoko aldea gorriek, 5 besterik ez ikuste, falta 22, eta gero eta gertuago dute garaipena. Bai, lehen aipatu dut, eta Murua irabaztalea da, eta huts gutxi ez da, joko sendoa. Atzera, luze. Eta gogotsu zen ez da, Ander Murua ere gurekin pilota kampusean irakasle izan da. Eta bazuen gogoa gaurkoan finalean izateko. Eta begira, finalean eta 17-11 aurretik doa. Gaur ikusi dugun lehenengo pasa izan da sakean, hemen bigarren aukera bat baduzu Iñaki. Izan ere, txapelketa pribatu askotan erabaki dute profesionaletako lege bera ezartzea, baina zuek ez. Guk mantentzen dugun arautegia, ofiziala da. Hau da, Euskadiko Federazioko arautegia jarraitu behar dugula uste dugu. Eta hortan ez da, pilotak aukeratzekoa ezarri zen. Ederra. Irazustarrenak jo eta Muruak bukatu. Bikain gorria, beti gora, egin dute partida osoan, galtzen hasi dira 3 eta huts, baina gioi batean sartu dira eta pelikula ederki borobiltzen ari dira. Bai. Eta esan dakoa, Loza jetxi da, gozakaitz, pelotan bate beste gozatu du, ezkerrez ere batzu galdu ditu eta Arteagaren taktika begira, hobea izan ziteken eta hor ikusten da Muruan nolako konfiantzarekin dagoen, orain ere ze jokaldi egiten saiatu den, ezkerrez ormadikoa, airez, baina Irazustarrenak ere zuloak ederki tapatzen dizkio, Bai, oso pilotaka. Begira, ze pilotaka da, ia zazpitik, orain honetan bai, ze pilotaka da joden Lozak, eta ezkerra ona zuela, baina gozatzen duenean eskubia ere bizi askoa dauka, Errioxako pilotari gazteak, orain ikusiko dugu errepikapena, baina ez dakit nondik jo duen, 5 atzetik zituela oinak esango nuke, eta zazpitik sartu da airez Irazustarrena, errebotera zijoan pilota hori. Hemen ikusiko dugu, ez dugu ikusi, baina 5 inguruan, eta nio, goiko Loza aprobetxatuta. Pelotaka oso ona zuzen izan da gainera, eta bai, errebotea urrutietzen izango. Irazustarrena atzera zioan, baina gero ohartu da, errebote ingurura zijoala pilotaka da hori, aurrera egin du, baina ezin izan du eraman. Berriz ere, saskitik euren pilota atera eta Arteaga sakera. Lauan pupa, luze. Sake ona, oso ona. Bikaina sakera. Izugarria. Ez dakit konturatu zaren, baina pilotaren jotzera zijoala, guk pelota eskolan hori irakasten saiatzen gara, gero egitea ez da erresa baina frontixera begiratu eta non jo behar dut, hor jo behar dut, gero pilotak norabide ona hartu eta hoxe egin dut.
begiratu du frontisera eta non jo behar dut. Eta ea oraingo honetan berriz egiten duen, lehengo sakean nabarmen egin du. Ea ba, adi gaude, eta orain ere bai, begiekin nola begiratu duen, eta helburu berdina zuen, oraingoa ongi atera zaio, baina kanpora, ez, barruan da, ozta. Ederki jetxitakoa, dejada txokoan, ongi Loza adi zegoen. Ea ba, bizpairu tanto egiten dituzten urdinek. Lozak eskatu eta atzeratu. Aratzi animorik etzaio falta armailetatik eta normala da. Hemendik 34 kilometrora dagoen herri batekoa baita alegikoa hain zuzen ere. Aurreratu Murua. Herri pilota zalea da, Altzo, Alegi, inguru horretan ere, horre lan ona egiten dute. Saiatzen dira bai. Atzeratu, 9 territi Lozak, eraman ez ezik, kendu ere bai, hala ere sartu eginda Murua, urrundik. Atzera Arteagak, goleaz, eskatu Lozak. Baina, ozta, beste bat ordu. Atzera, tantonek asko balio du, edo partida hausi, edo partidari eutsi. Loza, 5 territik, ongi. Gora egin du, azken tantoetan Lozak, akaso partida galduta ikusi duenen lasaitu eginda. Bai. Eta aspaldian tantori galdu gabe dago. Eta esan duzun bezala, partidako tantoa izan daiteke. Garrantzitsua bentsa bai, dena dira garrantzitsuak horretan dudarik ez da, baina honek badu garrantzi berezioa. Bai, 14 eta 18 jartzeko aukera. Txokoan utzi du Arteagak, baina Muru eritxi orain berak aukera, gurutzatu eta tanto oso ongi gurutzatu izan da. Hemen kontrakantxak ez du, leku gehiagirik, 3 metro izango ditu, gehiago, 4 bai. Bai, 4 eukiko ditu, bai. Baina pilota gazkar etortzen dira, hor oso ongi jarrita daukazue, kontrakantxan lehenengo armaila. Bai, babesgarria jarri genituen, barrazoi horrexegatik, ez da azkenean, eskapadak ere izan dira hemen. Begira, horretzuen urruti, baina babesgarriekin libratu da Arteaga, baina ezin izan du eraman, jo egin du pilota, baina ez dio aski indarreman pilotari txapa gainera iristeko, hemen ikusiko dugun moduan. Eta aukerak izan dituzte tanto honetan, baina merezite 13 eta orain 22 gertuago gorriek. 3 tantora besterik ez, 3 tantora 2023ko Pebet Memorialeko txapelak. Murua sakean, luze hau ere, barruan hala ere, eraman Lozak, osongi, eraman eta kendu. Iraz Ustabarna, bostetik, atzeratu, atzetik aurrera joan da, ederra pilotaka da. 19 alako pilotaka batek jotzeak badu meritua. Sartu egin da Murua eta ze gantxo jo duen. Bai, badaki egiten, Eta hankageldian egin du, baina hankageldian badu indarra. Hala daukan mutila da. Indartsua, hementsua. Eta zeinen egoki bukatu duen tantoa. 20 eta 13 eta hautsita partida. Emaitzan ez ezik jokoan ere gehiago izaten ari baitira gorriak. Sakean, soraluzeko pilotaria. Ezkerra irez, eraman eta kendu, Murua bera sartu da. Arteag Zabalera, ederra izan dau, ez ustean harrapatu du baita jangoikoa bera ere Arteag. Bai, eta ez dakit, irriste egin ote den Muruak. Txokora zioan, keno gara espero bai genuen, begira, eta Zabalera. Bai, ez irristatu baina ongi gainatu du. Oso ongi, tanto merito ondiko tanto izan da. Eta hori egin beharko da Arteagak, baditu tanto mordoska eta aurretik egin beharrekoak. Orain dute azkeneko aukera. Pozgarria litzateke, gure behartzanako kide bezala Arteagak elastiko honekin partia irabaztea. Azkeneko eneko maiz izan zen. Ordezko lanetan sartu eta Espinal eta Bera eta Arbizuk.
Espinali eta Alduntzi ni okerrez baldin banago idazizinen finala, behin dela 4 bat urte. Euskal Herriko eta Errioxako pilotaririk honen agaritzen dira elite mailakoak eta hain da zaila hemen txapela irabaztea. Oso da zaila bai. Murua aurreratu eta Ormabikoa Berra. Izugarri da. Bi aldiz pentsatu gabe jotzen dute erasora eta asmatzen ari dira, tanto apartak egin dituzte, laburpen bikaina egin daiteke gaur ikusten ari garen tantoekin. Begira, aurreratu eta azkar zetorren pilota eta bipareta nola jo duen Ander Muruak. Engainatu ere pixkat egin diola esango nuke. Azpitik eta kinua gordeta. Eta mikrofonatik esan duten bezala gorrien azken sakea, txalo artean ordoa Murua, lauan punpa egin eta sakea egitera. Ezker Ormarekin, Lozak, 8tik, gainean da. Murua, atzera, nahi hain atzeratu gabe ordea. Eskatu Irazustabarrenak eta bikain atzeratu eta Ezker Ormara bideratu. Lozak, eraman, barruan ote, bai, garbi. Aurrera Xier ezin sartu. Murua bai, sartu da. Irazustabarrenak eta pilotaria da aratze, zenba zulo tapatu dituen txokoan hor gaur. Atzera Carmelo, gozatu du oraingo honetan. Eraman Irazustabarrenak, hortxe du aukerako Arteagak. Txokora luze, ez du asmatu ordea. Loza. Berriz ere Ormabikoa. Eraman Arteagak, hor da Irazustabarrenak. Ongi lanean jarraituz. Errimo handian joatzen ari dira, hori bai, Bai, haien Arteagari azken gantxotan eskuineko marra bilatzea kostatzen ari zaio. Urrutitik ere ari da, egiari zor baina. Berriz ere bipareta eta bai. Hau da, amaiera izugarria. Muruak partidari, eta zer nolako abilezia Ormabikoa egiten. Gaur Juantxo Kokaren elkarrizketa bat irakurtzen duen edabide batean eta arek ere sinatzeko modukoak Muruaren Ormabiko hauek 22 eta 14 Murua eta Irazustabarrena Anton Pebet Memorialeko txapeldun 2023 urte honetan eta partida zirraragarria akaso ez da izan, baina data hauetan ere partida gogorrak jokatzea kosta egiten da. Partida asko dituzte baina tanto bikainak ikusi ditugu eta finala, tira, ona izan dela esango genu. Bai, horre egon da tarte bat ahulagoa, baina gero bukaeran ere egindakoak ere mordoska bat izan dira, hasieran ere bai. Eta, kalitate handiko tantoak, eta finala horrela amaitzea ere, ikusi da ze poza Muruak. Gantxo, horrek erakusten du zer nolako garrantzia duen, hemen Bilabonan, txapelketa honetan, txapela irabazteak. Dudarik ez da. Hori da, eta horren sari banaketari ekingo diogu. Sari ederra daude, Gorostidik eskuz, Gorostidik eta bere emazteak eskuz egindako oroigarriak, beraiekin hasi ginen eta beraiekin jarraitzen dugu. Eta txapelak udalatx, Tolosako udalatx enpresak egiten ditu eta Moralesek egiten ditu eskuz berak ere. Eta Urdai Azpikoak eta Sagardo kajak eta ere ageriz ezkigu. Urdaira Sagardo etxeak eta Sarasola Sagardo etxeak eskenitako Sagardoak izango ditugu eta hemen beti txapeldunarentzat sari preziatu edo Urdai Azpikoa izan da eta diru sari eta beste inbat sarien artean, baina egia esan Urdai Azpikoa eramatea denak nahi izan dute eta hori izango dute eta orain Iberiar xolomo eta txorixo eta horiek pixka prestatzera eta esku bat botako diet. Ederki Iñaki, eskerrik asko, hemen gurekin izateagatik gaur, hurrengo urtean ere hementxe espero zaitugu, txapelketa bikaina joan da, segi lanean, horrelaxe eta izango dugu elkarren berri, bien bitartean sari banaketarekin jarraituko. Bai, sariak ematen izango dira, Anton Pebeten gurasoak, Jan Leon eta Angi, Bilabonako udaleko Beatriz Unzue alkatea eta Behartzanako lehendakari Eneko Amondaren ere izango da eta guk esku bat botako diegu eta hori, berehala
hasiko gara guztiarekin, eta gero behartzen elkartean afari eder batekin amaituko dugu gorkoa. Ederki Iñaki, segi lasai eta eskerrik asko, guk sari banaketa zuzenean eskainiko dizuegu. Hor ikusten dugu Arteaga, opariak bere tokira eramaten ari diren bitartean antolatzaileak, eta bai, bada opari sorta hemen, armailetatik jenderik ez da mugitu ere egin, denek ikusi nahi dute podiuma, eta ez da gutxiagorako pilota afizionatuaren egutegian garrantzi bereziko txapelketa da Antton Pebeten memorial hau. 11. ekitaldia du aurtengoa, lehenengo aldiz Santio jaietan ospatu da txapelketa eta finala bera, hemendik aurrera ere hala izatea aurre ikusten da, eta jendeak nola erantzun duen ikusita eta pilotarien nola erantzun duten ikusita, ez da erabakitxarra data hauetan jarraitzea ez. Eta orain bai, sari banaketari ekin diete antolatzaileek, hor ditugu Beatriz Untzue, Rosa Bilaun Balkatea, Antton Pebet zenaren gurasoak ere bai, Imegizaso bera eta Eneko Maiz. Paletako mako finala jokatu da, lehenbiziko arratsaldeko 4:00 hasita, eta txapeldun ordeak begien bistan dituzue. Beatriz Untzue eta Antton Pebet aita, sari ematen, eta txapeldunak orain igoko dira, podiumaren gorenera, eta paletagomak ere indar hartu bizkeneko urte hauetan. Lehen ere indarra bazue, baina txapelketa gutxiago jokatzen zen, azken aldian berriz. Txapelketa morgo dituzte, esanguratxoan herriarteko, izan da herriarteko nire parte hartzeko aukera dutela azken urteetan, eta Bilagunan ere bada, txapelketa ikaina, finala gaur jokatu da, eta hortxe txapeldun Luisa eta Otaegi, biak beltzez jantzirik, txapeldun izan ditugu gaur, eta joka ez ezik, merezitako txapela burura, hortxe, irudia. Ia nahi izan ditugu elkarren kontra, Luisa nahiak gain zuzen ere, partida ederra eskaini dute, eta azkenen 25 eta 15, Luisa eta Otaegi nagusitu dira. Hortxe irudia, paletako mako txapeldu nahi dagokien. Antolatzaileek esan dutenez, mikrofonotik esan dutenez, Luisa txapeldunak ere urtebetetzea zuen gaur, beraz, oparirik egokiena tokatu zaio, txapela hain zuzen ere. Nesken txanda orain, emakumezkoen finalean, txapeldun orde, Leire Garaieta, Itxaso, Erasun, Zaramagako eta Zizurkilgo pilotariak. Saardo Kajabana, Urdeira Saardo teiko, Saardo Kajabana, Kopa bana, Txorixo bana, ez daudek esatzeko moduan. Hori da, opari sorta hori, orain afaltzeko sasoia atorkigu eta txorixo hori ederki sartuko litzateke, dudarik ez da. Naiz eta galdu Irribarretxu bi txapeldun ordeak, eta ez da gutxiagorako. Ez baita Edonor iristen finalera. Eta txapeldunak ere mantxara ateratzeko prest, hortxe dira. Miren Larrarte eta Enara Gaminde, bata Gipuzkoarra bestea Bizkaitarra, podiumaren gorenera igo berriak. Hau entzat ere Saardo Kajabana, Txorixo bana, Kopa bana, eta nola ez, txapel bana. Txapeldun izan baitira. Partida hasiera estu xamarra izan da, polita horrekatua, baina berehala hautsi da, Lanerdia Gallegatzerako hautsirik zegoen partida. Eta azkenean garaipen erreza lortu dute Larrartek eta Gamindek. Eta Beatriz Unzu eta Antton Pebetzenaren aitak jantzita. Txapela burura, txapeldunen moduan. Hortxe, Larrarte eta Gaminde eta Larrarte.
txalo txartean, gustura eta pozik. Eta behin emakumezkoen sari banaketak amaituta. Gizonezkoen txanda iritsi zaigu. 22 eta 14 Murua eta Irazustabarrena geratu dira. Arteaga eta Lozaren kontra, beraz. Txapeldun orde, txalo txartean, podiumaren bigarren koskara ordoaz. Asier Arteaga eta Carmelo Loza. Lasarte horiako aurlaria, Baños de Rio Tobia herrikoa atzelaria. Arteagari iloba ere gerturatu zaio. Hortxe irudietan, Arteagaren iloba, Julen San Miguel erremotista oiaren eta Ane Arteagaren alaba. 2 urte betetzear dagoen Lasartear gazte hau ere. Begira zeinen irudi polita, umeak dira etorkizuna, mundu honetako etorkizuna. Eta umeak behar ditugu. Dudari gabe. Eta aurtengo txapeldunak 2023ko Antxon Pebet memorialeko txapeldunak Ander Murua eta Aratz Irazustabarrena. 22 eta 14 gailendu dira. Hasieran partidun sartza pixka bat kosta zaie, baina gerora oso sendo kokatu dute. Irazustabarrena oso pilota gutxi galdu zaritu da eta Muruak era guztietako tantoak egin ditu aurrean. Ezkerrantxoz ikainak bai eta bukaera alde horretan Sotamanoz Ormabikoarekin ere ederraskoak bai eta ongi merezita. Hortxe, Iñaki Lizasok aipatu dugu moduan Urdai Azpikoak hor dituzte, Sagardoka ere bai, Oroigarriak ere bai, eta oraintxe Antxon Pebeten gurasoek jantzirik, txapelak burura, unkigarriak txapeldunentzat, are unkigarriak gurasoentzat. Ez dakit zerbait mingarria horik baute den mundu honetan, norberaren seme alaba galtzea baino, guraso garenok senti dezakegu zenbat maite daitekeen ume bat, seme alaba bat, hauei zoritxar hori gertatu zitzaien, bizitzak aurrera jarraitzen du, eta pilotaririk onenaren saria, Iñaki Lizasok eman da, Ander Muruarentzat ongi merezita. Hortxe, Ander Murua pilotaririk onenaren saria jasota, eta bai, gure ustez ere bera izan da pilotaririk onena. Sari gehiago ere badituzte. Sagardo naturala, Sarasolakoa. Eta argazki eder batekin amaituko du gure emisioa gaurko honetan. Txapeldun ordek, antolatzaile, udaleko ordezkariek eta denek elkarrekin argazki aterako dute barka. Jende armailetatik mugitzen hasia da dagoeneko. Festak dira Bilabonan, bukatu dira finalak. Festak oraindik beste egun batez luzatuko dira herri politonetan. Beraz, irudi politonekin agurtuko zaituztegu, eskerrik asko YouTube kanalaren bitartez gurekin izateagatik, hurren urtean ere hemen izango gara. Eskerrik asko eta zaindu. Aiu. Bueno,